Ongi etorri Tasio Superen kanaleko emisio berri batea. Signalizekin jarraituko dugu gaur. Bosgarren saioa, oso kerezpanago. Eta benga, beldurazko joko benetan bikaina, zahar estilokoa, gauza bikaina benetan, eta honekin jarraituko dugu aurrekon earki pasaren duen, eta nik bainipin. Eta jarrai ezagun, ia hemen ondo dabilen. Bai, hau erki dabil, martxan gaude, aurrera goaz, txaten idatzekoet, ikusteko ondo dabilela. Dana prest, eta venga, signaliz. Hor da, jaun Andreok, bideojokoen magia. Bagon txapela alde bat eutziko du, aurikularra jartzeko, bereziki. Eta bagoaz, joko bikain honekin. Az gaitezen beraz, bos baten utzi gendun, asunto nahiko gorra, tentsioa ontzan horreko stremingan amaieran. Eta ia gaur lortze duen, pasatzea bereziki Ibai oso tortzean. Eta laguntza egun, ze asuntua gorra izan zen lagunak, gorra. Bueno, YouTubeko ikusentzulei, guendikan Twitchen zuzenen inorrez dago, baina etorkizunen bideo YouTubeen ikusten izaten nahi, esate izuet, saio hauek Twitchen iteiteula zuzenen, tarteka, eta bertan, zuzenen ikusteko aukera izango zuela, gaur ontsi bertan 8:30 dira, eta 10:30 alde arte ingoet, eta, bueno, iluntze parten izatea normalen, ez egun zehatz batzutan, eta hor dugu Twitcheko Tasio Supen kanalen, hortxe. Jarrai ezagun beraz, lagunok. Kosta intzatik gaur ordenadore zarrau konfiguratzea, hostia, horreko resoluzio aldatu nion, da gero txikigo azaltzetzaian, Dios, ordenadorekin beti problema jot. Askoz nahiago dut konsolan ibili. Baina euskeraz jokatzeko ordenadorean berra daukeu. Norbait! Haupa gamelu, haupa norbait, zemuz geha. Bueno, bos onta sartu behar dugu, ez da goatzezean aurreko saiotik, uste tortzin jala. Asuntua hemen ondo kargatu behar dauket. Armak eta sendagaiak bereziki. Hau zer da? Hau zer da ez da. Konpontzea da bakia bai, eskopeta bai, kartutxok bai, noski. Eta hartuko dugu konpontze spraya, beste konpontze spray bat, eta pistola eta balak, behiteu. Aukeratu berra dago armak. Zer kenduko, hainbeste konpontze spray igual batemak kenduko dugu ez? Bizkor gogortzen da, erabilera bakarrekoa, eta hau, erabilera bakarrekoa. Konpontzea da bakiar erabilera bakarrekoa, kartutxongatik sakrifikatu berko dugu spray bat. Edo ze! Ilargi, kaixo, ongitorri, zemuz geha, hemen egia signalizen. Aurreko puntutik jarraitze dugu, ez da iguatzezen hor bos zorrotz batekin gehatu ginela. Eta hain munizioa edo konpontzea da bakiak aukeratu berra dago. Eskopeta kartutxoken den ditut ez? Shotgun eskopeta da bai. Eskopeta kartutxo gehiago uzkete, hemen lau eta hemen zenbat. Ez du gehiago okupatzen, lasai. Pistol, ammo. Hogei hartu, bale, pres gaude. Bai, baina ez duen zuzenen ikusi bukaera. Ikusiko zu bain ze asunto gorra daun. Eskopeta kargatu. Eskerrik asko norbait. Eskerrik asko. Jak! Da orduan libratu itea. Bueno, aurre kargatu ingo orduan. Eta hemen slot batzuk libratzea, Opa. Beraz, zuko bukatu zen jokua, norbait hasi zeinan, ez? Signalizen. Hemen... Zer gehiago?
Epa! Ondo kargatuta gaude, eta guain beste spray bate bai, eta benga. Gorde ingoet, jun aurretik, seguru asko berriz itzuliko puntu honta. Bai, bukatu nun. Bueno. Ba, behon dizula. Gainidatzi gordetako datuak. Ez dakitena da... Nik emanena brru batzuk antzemate ditut. Ez dakit jokuan zeadan. Ez que aurrekon... Streaman resoluzio aldatu non. Jokuan are aldatu intzan, eta oen pixka paranoia autan abil, aber dana ondo dabilen edo ez. Ondo dabil, ez? Nik uste baietz. Eta streaminga, ba... Ez dakit ze kalidadetan iten nahi zen. Horrekon igo inun 1080 baina horrek jokuan resoluzion aldatu zean. Eta eski ordenadore gauza ba, eski, hainbeste aukera daude, ni galdu iten naizela eta... Hemen ikustea zeatan nabilen. Ze... Bere izmenetan. Epa, 1080 arte dago, aukeratzeko. Ba, ni jokua bea... Ena izai... Resoluzio hortan... Nik esan gorke ondo daula, bai? 1080, bai, jarri jazue. Jokua bea ez dago 1080 rakorroz resoluzion nire pantailan bintzat. Gero ez dakit emititzen nola edan, bueno. Galdu iten naiz da horrotzeko dugu. Ondo ikustea eta aurrea. Benga. Txoak eiak utzi, eta zio, aitzakik alde bate utzi eta benga. Eskopetan irasiko naiz. Gero sendatzeko ele bat azan, ez, bai. Eta automatikok ere sendatze zan batzutan. Ez dakitu nola zan. Bueno, guazen. Guazen! Bai, mesedez. Wow. Hor, aurpegie funditu intzaio. Braust. Epa. Kontuz. Hola. Zeintzak horrek egiteko? Vale. Apuntazak! Horre apuntaukoet. Ah! Ostia. Eta bombona emate baietze, kakazarra, hori gaitzak esan zian, oina zan ideona izan, nik uste. Ez dakit ondo apunta duten, hau da fundamentu hau. Nola zan kargatzeko? Erre bat azan? Ostia, erdildan hau, Sendatengo naiz. Ez altzan ele bata sendatzeko. Muka ben, dios. Hau hilda da, hola! Hiltzen nahi dala, monstrua! Bueno. Tan, nola da sendatzeko? Ele bat, ez? Ostia, eta menua jondaiket? Nun sartu naiz. Ufa, tentsio armailetan. Konpontzea da bakia, zein aukeratukoet. Hau, venga. Aldana. Kendu indet. Bullateatzen nahi naiz, bizilagunak, pixukidea, nazkatuko ditut. Ai, ama... Keba norba indik ez dut iniz jolastu. Ilarrik ez du bildurozko bideojogi jokatzen. Onar dezagun. Armai gaben, balai gaben hau, oze. Bueno, zer da hau. Gero pantalla egiteu bra, eta hori jokuan abeana da, ez? Bai, sendatzen gutxi goiteu. Bauket balaik? Edo ez. Ez dauket balaik. Artezagun pistola. Ekipatu. Birkargatu. Bat horrela tirua. Kontuz. Bitu, hor daula. Beitu, odoletan do. Ez dakegu noletan mustroneko dola auken, baina odoletan do. Eman diezaiogun. Zeta nire izorrautan hau, ze pasatzea. Zeatik olako... Eta sendatzea daki dana gaztauta. Zer da, bueno. Berriz jaiki inda, mustroa. Kontuz.
Ez que berean ezin dut gertura uze joiten hau, la hostia. La hostia. Salbuespen saiestezina gertatu da. Saietxezina gertatu da. Fatal error. Noiz gaur. Non hemen. Baliteke hardware utxegite batek eragina izatea. Arazoak irauten badu jarri replikentzako zerbitzu teknikoarekin harremanetan. Oh. Eriotza eman didate. Nik uste nire akatsa gerturatzea izan dela. Igual pistolakin haseko naiz, eta gero bateko eta eskopeta. Eta igual akatu emarketut beste gixaixoiek, ez? Eskibatzen jo naiz, baina karo. Aldi bakoitzen kolpetxo bat ematea alin baie, sendatzea da baki guztik gaztau, eta asunto txarra. Pistola hartuko dugu. Ekipatu. Birkargatu. Eta guazen, eta kontuz, gertuatu gabe, eta zio, eta benga. Ez da, errexea dena den. Bildurezkoa joku hau pixkat, ez da hola estremoa, baina bai. Hau 80ko hamarkadan terror estremo izango zen. Baina guain, bueno, zezen Resident Evil bat are hartzezu eta bila play baten, eta bildurezkoak dira, bai, baina garo, ohituta gaude gauza estremota, guain. Hola, zea realistak eta hainbesteko beldurraztu ematen, baina, bueno, bada beldurrezko jokua berez nik uste. Hau, zinematikako sonak dira, oso gauza berezik dira, aurpegi eroitze zaio... Ostia, aurpegi eroitze zaio eta... Bueno. Emateu oroitzaben bat balitz bezala, estena honek, irudipen hori emateit. Kontuz. Ondo hortazio. Opa. A ber, bala bukatze dizkion. Hau kakatuko ditut igual. Aka guai, Vale, ondo hasigea baingoz. Kargatzeko erre bat, oso ondo. Tamaina hartuta duket ja. Horrez, hor gaizki. Oso gaizki, sendatu baita zen. Ondo hasia, baina asuntu akertu inda. Beno, goratu guk bota benon garazia The Exit 8 jokuakin. Bai, galanta. Hori etzan txarra streaming egiteko, joku hori. Etzan txarra streaming egiteko. Bueno, kontuz, lagunok, kontuz. Vale, akatu ezagun gixeixo hau, mesedez. Vale, beha hilda. Gukak haue. Kontuz baina. Kontuz. Vale, hemen barrera hauek aprotxatu. Opa. Errematea. Vale, ez du, lasai, tasio lasai. Hemen gauza daude. Hartu gauzak. Bai, baina azkar. Vale, eskopetak hartu txok, Pistolanak bai, oso ondo tasio. Epa, kontuz, hauek, gehiago teatzeia. Zeman indik. Kontu guazen. Me cago en Dios. Vale, sendatzea dakin bateo favorez. Bai, oso ondo. Vale. Ies. Kontuz. Ez! Armea, maionetza! Kargatu! Vale. Jode, beste bat, me caben Dios, Vale, hor zoze dao. Baina eskutan berdet. Zer dia, mugagabek, ze hauek edo? Ostia. Hau, Deskargatu. Vale, hemen eseita daunen eman inberko diot, ez? Baina ekisa jartzei dezta izetik. Jode, beste bat, berpiztu du beste bat. Kontuz.
Vale, hartu hemen dauna. Ah, bai. Ah, izin. Vale, konpontzea da baki. Epa, bai. Ondo, oso ondo hor. Kargatu. Kontuz, Hauek ze, bukatuko jagunen baten monstruitu hauek edo? Hostia. Vale, eskopetak inoen tiro gogor batzuk emango izkiot. Ia zozeite den. Ekipatu, birkargatu, eta eman dizai egon. Hori izan momentua, hor! Vale, konpontzea da baki bat, mesedez. Zenba duzkeu? 6, ondo. Vale, ondo, hobeto hain naiz, Oain. Ui. Vale, venga. Kontuz. Hor, barrera dago, Barrera da honen ez du erasotzen. Kontuz, gozen. Vale. Oain. Aurpegin aurretik igual hobeto. Eske, eki zaiteunan iritzaitez diotela ez erriten. Hor bai. Eta momentu gonena. Kontuz. Hostia, Hostia, balaka. Hostia. ¡Es! Joder. Bai, eta bazen, Me cago en Dio. Bai, hobeto zabiltz, bai, Euska trakesten nahi nahiz baina. Ze, beste bat behar dugu? Bai. Eman indit gaina. Ama. Erda, armakin zer gabiltz. Eskopeta balai gabe, ez bai. Eta hau, birkargatu, 9 bala. Me cago en Dios, ekipatu gabe nun. Hostia. Tentsioa. Ibaioz, tentsioa. Kaixo. Ongitorri. Gabon. Idatzi duten nuen egizinan. Zengoz monstrua, Gabon, harrapatzen dabil. Bai, ondo zebilen, baina trakesten zaio asuntua, bai. Hala da. Wow. Ekipatu, birkargatu eta kakazarra. Hostia. Eta horti pasatze bat naiz? Komerik, Apunta jok! Ze hostia, ema jok! Joder! Ez diotela ematen? Venga ba! Joder! Hala, gehiago sortu ya. Hor, emate joto ez? Rebota hogeite balak, ez? Hostia, baina atea hemendik, Eta hemen materiala gazta guinda, Bauket balaik, eze? Balai gabe, no? Konpontzea da baki bat. Balak alperri gaztau ditut. Oso gaizki. Gurutze dagoenen alperri zabiltza. Eta
Remata bidea lehimat eskuz, ra. Hori ezin da, ez? Bueno... Hilda nago, Hilda nago, hemen alko alperek gainez. Ah, zer dago? Ah, balak, bai. Bueno... Menu hori ez da ikusten ja. Ez gustatzen efektu hori, zairutzen nire ordena hori da bilela gaizki. Bakit ez ez, baina... Kargatu aldeu. Bai. Joder, bigarren adiskidea badator. Baina ez que hauek den mauzin ateatzeia. Hau insoportablea da. Bale, bain, apunto behar diot. Aka guai. Jo, eske... Bai, apuntatu jokatzeko, Uno... Hostia... Hala beste bat, venga. Ez daukot balaik, ez daukot ezer. Bono... Zer esatea zue? Handi errematatzeko. Bale, bat zapaldu nahian zabiltza. Begira da itxusi bidez menperatu beharko du. Nik egiten nuena zen lehenengo beti bi hoiek akatu, horrela tartetxo badukazu monstruaren kontra egiteko. Gaizto festa. Baina lehenengo aldian kostazitzaidan bai. Eta... Joku klasikok omendu berbalin baitu, materiala berriz ateatzea jokatzen naizen bitarten bosa, oire omendu behartzan, ez? Hemen ja ezer gabe geu naiz. Alpere, gainez lanen hemen. Dios. Saludospen saietxe zina, Jaun Andreok. Eriotza. Eriotzari deitzeko modu elegantea. Ez dakitze esan. Ia, goen gontan abilago biltzen izan. Ez dakit eskopetakin hasi edo pistolakin hasi. Eskopetakin hasiko naiz ez? Fuerte. Balak ez xautu, bai, xautu ditut, bastante xautu ditut. Tonto nahiten, egia esan. Hori konpontzea alimat pixkat, jokamolde hori. Ezarpenetan testuak berehala ager dadila jarri dezakezu, objektuak azkar hartu ahal izateko. Hori aholku bikaina da, ez da hemen da, ez, bai. Kontuz, biztaratzea hori aldauta zeon da, hor keston problema gukitut. Azkenen jarri eton, no, Biztaratzea izango alar, ez? Ez. Aurreratua, grafikoak, audioa, kontrolak... Hori ez negin eta itzuliko nuen, bai, baina nundan bakizue? Jokoa. Testuen abiadura, hori da. Bizkorra. Bizkorra. Berealakoa. Hori. Bai, mesedez. Itzuli. Hor daukeu... Jarraitu dirten ez. Norbaiten aholku bikaina. Guazen aurrea. Venga. Vale, ba. Bai. Bai, asko azkarra bai, eske estela tekleatzen bezala saltzea eta gozatu ezagun berriz zinematika bikain honekin. Brauz torpegie. Blat. Ze monstro klase da hau.
Bale, nik uste tin berdala. Ibaios, lagundu nazen. Nik uste tin berdala. Iesin. Eta bea, eseitzeanen, ordun inbertzaio. Bea, eseitzeanen ordun inbertzaio eraso, Kontuz. Oain ez errez, oain batez. Bai, kontuz. Lurren sostrai batzuk. Vale. Oain tasio, oain. Apuntazak! Ostia, aukera galduet. Tontoa izan naiz. Txata ire hasi naiz, babua naiz. Kontuz. Eman indit, kakazarra. Hilberraldeak eo. Han bestea. Vale, errematea. Vale, ondo. Bala bat gutxi goztatu torrekin. Oain! Oain, tasio! Ze, bala egabe geu naiz, kakazarra, hoxe. Yas. Kontuz. Paradakiko eskorren mateo. Bueno. Opa. Kakazarra, hostia. Enabil ondo, enabil bate ondo. Kantos. Joder. Gintzaizte, hostia, errematezue. Bala pelarra gastatu etorre. Ena izai ondo, lagunok. Urduri jartzen naiz da kaka. Kargatu, spray bat hartuko deu. Lasaitu gaitezen. Batzutan bai da bestetan ez. Hori da asuntua. Vale, oin. Laguntxo gehi bateako ditu, beti bezala. Kontuz. Venga, segi jo lurrea. Enerkinao. No. Ze, perspektiba da asuntua. Me cabe en Dios. Ala, venga, lagun gehiago. Ondo tasio. Munizioa. Balde joa lurrea, bai joa lurrea, apunta. Hor tasio, hor. Oso ondo. Garaipena jaun Andreok. Garaipena tasio. Ikaragarria.
Ze hauke, Julian Retegin tirita sudurren. Adler, bisitari bat. Julian Retegi. Ongi etorri instalazio honetara. Une desegokian etorri zara. Hau zer da oroitzapenak. Edo? Ala, zer da hau? Zer da hau? Une desegokian etorri zara. Nola lagun zaitzaket? Gestalt baten bila nabil. Jo, ikustezue, beitu, favorez, beitu jazu irudi hau. Ibaioz, zu jakin gozuta, norbait baita. Hau, hola da, originala. Hor dauzken destello horiek, pra. Berez joku hola da, ez? Iruditzait, nire ordenaren arazo izango ala? Vale, bai. Konsolan jokatzen, bai, replika bat zara. Baina, bai, horretik esate zenean. Esan nahi dut, ni konsolan nahiko manitzen hemen, enun ningungo problema egiko, esan, konsolan bakit danak ondo funtzionatzeula, hola dala, baina, nola, ordenagailu zoro batekin nabilen, nahita dago egin da, ados. Aurrea, beraz, aurrea. Testu ondo ikusten duzu. Bai, arrazoi, bai. Guazen aurrea ba. Gure instalazioko langile bat? Utzi dazu argazki hori ikusten. Alina Seo. Uste dut gure fabrikako langileetako bat dela. Baina... Zerrilla? Julian Retegiren labanka da. Etzen nuen itzuli behar. Zein da tipo hori? A dream about dreaming. Amesteari buruzko ametsa. Ostia. Zinematikak ikera garezko dira, asko gustatzen zait. Adler da, Julian Retegi. Upa! Erikaren zain nengoela, loak hartu nahuela dirudi. Oso nahi itzulpena, zorionak ibaioz. Hau bikain zagok. Ni gabe etxera joan ote da. Liburutegira elkarrekin joan behar genuen liburu batzuk hartzera. Oraindik han ote dagoen begiratu beharko nuke. Epa! Pasarte gozagarri bat, baina... Ostia, baina iruzet pixka raskau iteula, jokuak. Horrekon fluido gozi joala irutzait. Igual, epa... Arain? Ez dakit nik, eske... Bai, zatika doa hori ez da horrela normalean. Dios... Asuntoa, zitalko aipatu zehala hori. Ez dakit ze resoluziotan hainitzala streameatzen. Baina, bueno, eszena laburra da. Ez dakit ze... 280 yen edo hainitzen streameatzen resoluzio bereizmen txiki xamarrakin. Eta esantzia jarri altugoa eta gero raskatzea lehen maizu jokuak horretik da, ordena horrek ezin duelako stream eta jokua ze hortan nien, aurrena gatxiko dut berriz. Gaurko zola segituko du, ze joku normalen ez da barazoik euke, ez dena hontan da, problema. Bai, etzen asko nagaritzen joko mota batik baina beno. Pena da, ze, ostia, haze estena borrutala launok. Epa! No, xagu bat atekala baina jokatu horkoet, ze... Mandokin ez te joa sondo.
Ez dut uste horretik denik, Signalis nahiko harina dela imaginatzen dut, ezta? Ja, baina aurrekotan olako eszenatan oso fluido zijoan, eta hori aldo detenetik Twitchen, bai pasau da, ordenadore hau ez da ikiarrezkoa. Goazen. Harri-harria, artistikoki joku hau ikeragarria da, ikeragarria. Herumlungern Verboten. Laufen in den Korridoren Verboten. Rofront C sektorea. Mandelbrot Institutu Politeknikoa. Epa. Zer da hau? Violentzia ikaragarria ikasgelan. Ostia. Hau zer da, Alina Seok bere garaien ikusizun eszena bat, ez? Eta gu bulina, baina bortitza gaina, Eta Alina Seok ikusizun eszena bat Isa zinen. Isa itou edo itu bi ezpetako bat. Vale. Naiz asko enteatzen nahi historiekin, Argita garbi diotxut. Itxe dago giltza behar du. Eta baina, oain zetik nago hemen papaten. Nondik etorri gea? Epa. Ikusi duzu igogailoko zuloa? Bai. Igogailoa matxura duta dago. Adlerrek bota zaitu. Bai, egi da. Bai, baina Adlerren eszenara nola iritsi gea? Oroitzapen bat bezala zan, ez? Ara. Igogailoa etorria? Baina ezin da ireki. Zertako etorria igogailu tonto hori. Bueno. Pixka galdutan hau historiekin ibaioz. Ez dakit, nik uste berez dala berezi xamarra, eta gero gaina izketan da, streamen da dana. Arazoak, tasiok, arazoak. Hau itxita dago. Hau irekita dago. Bale, bi bideo dauzkegu. Hau da bideona orde dezagun. Ez da erraza ez. Kiak. Termita duzko bengala hartu, bai. Noski. Jo, esos. Utziko dugu, Trastek utziko ditugu hemen. Bengala, fuera. Pistola, ez. Eskopeta, fuera. Pistola hartengo dugu. Adabaki batzuk, hau fuera beraz. Eta munizioa. Pistola, pistola ez. Ondo. Hola, leko dugu. Agartuko dugu, gozo. Bai. Eta guazen, lagunak. Igoileko zuloan Elster mordoa zeuden hilda. Horrek pistaren bat ematen dizu agian. Egia da. Jende horrega botatzen du, nazkarri horrek, Adlerrek. Baina... Zer da, replikak horrega botatzen ditue... Zait. Replikak, gestaltak... Bai, nik berkoet, YouTubeko bideo ikusteko ulertzeko. Igual aurretik ikusi berkoet. Bukeraino iritsi gabe pixka tenteatzeko jokatzen enezen bitartan. Bukatu aurretik. Ez noa gehiago spoileatzera. Hau ze?
Paternoster motako. Paternoster zer da? Aita uria? Zeroetan zerana? Paternoster motako igogailu sistema bati argindarra emateko motorra dirudi. Eman dizaiogun, beraz. Zuzenekotan joko jarreta jartzea zailagoa da. Wikipedian dato. Wikipedian dato. Nola dato? Wikipedian dator. Wikipedian dator. Ze, historien esplikazioa? Wikipedian dator. Wikipedian dago. Historien esplikazioa Wikipedian dago? Ostia, ba... Sartungo gaira irakurtzea, ez? Ze kristo. Sartungo gaira irakurtzea, hola bizkanantea tengo naiz. Ze arraio. Ea ba. Kus dezagun. Kus dezagun. Ah, Paternoster ascensor. Una cadena de compartimentos abiertos. Vale. Elevador cíclico. Proviene de las primeras dos palabras de Padre Nuestro recitado en latín, que se le dio por su parecido con un rosario. Se acepta ampliamente. Ah, zeona. Hori detalle politxe izan da. Gustau zait. Ba, rosarioa. Ba, listo. Jarrai dezagun. Jak. Itzulpen aiden mordoa ikasten dut. Paternoster igogailuaren lore sakona. Ah, lore sakona. Lore sakona, hostia, lore bat... Lore. Sinalizekin amuei buruz, armei buruz, Paternoster... eske gauza bikaina indezu itzulpen hau ekiten. Ah, bai, giltza banon, ja. Guazen ba. Zer da, beko solairoa goaz. Ja, zer da, terrazamukoa da, ez? Kanpon gare. Haze mundua lagunok. Bale, hemen, seigarren pixua, eta aurrekoa zazpiarna izango zen, noski? Ah, ez, bost! Ah, beraka goaz, karo, beraka sei. Beraka sei, hostia, ber, Eta zio kontuz, zer dau... Igolea mantxura dutago, eta zenbat hilotz daude hor. Hau zer da, korreoseko zea, postakutxa, bostan da maigarren postakutxa, postontzeko giltza behar du. Beti nahi zen, postakutxa bat euki. Kamara behitu kamaran nola segitzeiten, Bat ere lotxari gabe. Elster gehiago. Afaria prestatzena, bere lan etor. Gero arte ibaioz. Ondo prestatu eta ondo afaldu. Elster gehiago dira. Ordadonak hilda. Aizkideok. Ontzaren giltza behar du. Ontzaren giltza? Vale. Sarrailak astuna. Sarrailak kakatsua. Munizioa. Munizioa balima dago, bakizu ere ozatorrikoan, ez? Munizioa erabili beharra. Altzariekin eraikitako barrikada improvisatuak pasabidea blokeatzen du. Bale. Txen, altzari horiek. Ez, bale. Bale, guazen. Hemen zer dago. Ontzaren giltza behar da, ados. Hemen geha, eta hemen dikze. Zer dago. Replika bat, Aeon. Storch. Edo lago zerbait. Aeon. STCR. Segurtasun teknikari kontrolatzaile replika. Storch. Sondo. Buian.
Bird Branani Bujan sutan erreko da. Ostia, eske nola jokoekin aspaldia zenitzen baita hasierako esplikazioak ahaztuta dauzkat. Gure unidadea eta gure etxaiak eta izenak eta bizkataz nintzezket. Nortu berrauket. Fundantuz kasa izan dutela alde hortatik. Eta hau zer da. Aserre oharra. Zeharon azkatuta nago alboan bizi diren euleetaz. Abesti ergel hori behin eta berriro entzuten egon dira piano gela itxi zutenetik. Beste behin entzunarazten badidate, jota txikituko dut kasete grabagailu madarikatu hori. Era bat ados, no? Baote da modurik haien logelarako giltza lortu eta eromen honi amaiera emateko, abesti hori berriro ez entzuteko 40 aldia utzi behar badut, hala egingo dut. Oso haserre ulergarria. Berdin jongo nitzakeni. Ara. Pistola berko dugu hemen, Zirkargatu eta ekipatu. Beste gauza bat ekipatu daikena, sendatzea da bakik dia. Ez. Erabilik kombinatu, zer da kombinatu? Ez, aztertu. Ez da gitu inola zan, hostia. Bai. Era bat adoz, lo egin nahi eta euliak zarataka. Hemen euleak, kasu honetan. Hauak, hemen daude o kristalado? Hemen daudela? Hori reflejoa, vale, hostia. Jokoa ez joa fluido, Epa. Zenbat zeate? Arrematea. Ondo. Hostia, hau. Kontuz. Hau kargauta dator, Hostia, ez dut atakauko bitarten, ez? Egon, Star, replika. Replikaren aipamena, Star, segurtasun teknikari zaindari replika. Araba zozoa. Ibai, zer da hori? Araba zozoa. Mota, laugarren menabaldiko kostu baxuko borroka unitatea. Gorputz egitura biomekanikoa, polietilenozko oskola eta balen kontrako xafladun armadura. Zango edatuz orniturik. Hostia, hau zata da, hostia. Star unitateak lerdenki nabarmentzen dira gestalten artean. Datuen alturagatik. Haien armadura astuna den arren, harinki mugitzen dira oinkada luzeari esker. Txorimota bat. Eta eule ontza alemanez. Txorimota bat da araba zozoa. Bala, hostia. Eta eule ontza da. Vale. Zango edatu zeniturik. Haien armadura astuna den arren harinki mugitzen dira oinkada luzeari esker. Haien jokaera hotzak egoera objektiboki aztertzea ahalbidetzen die beharrezkoa denean indarra erabiliz. Gorputzez gorputzeko borrokan eta istilua kontrolatzeko tekniketan trebatuak, beltzak dira. Hobeto lan egiten dute ezkutu balistiko dun Star ofizial batek gidatutako brigada txikietan. Bat horrela. Badegu informazio pila, memoranduma argiarekin arazoak. Izendatuko ez dugun araba zozo batekin jazotako gertakari baten ondorioz, ate guztiak egokitu ditut, ingurua argiztatua dagoenean soilik ireki ahal izateko.
Neurri honekin, espero dugu, zerbitzuz kanpoko kuadroetako pertsonala ez dela argiztapen urriko geletara sartu eta zaurituko. Argiekin dauden arazoak konpondu bitartean. Argiztatze arazoa konpontzeko lan bat burutu beharra baduzu, gogoratu linterna modulua ekipatzeaz. Ateko sentsoreak sartzea oztopa ez diezazun. Vale. Modulu bat behar baduzu eskatu Adlerri Garaiz. Egunotan 8. solairuko bere kasernan egon ohi da. Setzen. Vale. Beraz inberduna da linterna modulua ekipatu. Estornino. Egunero ikasten da zerbait berria. Vale, hemen orduan gela ilun batzu daude, eta... Hola. Hostia. Me caben dios. Guazen azkarmendik. Dios. Eriotza lagunok. Kaben zotz, Gaurren naiz guztua errendimendu arazo horiek direla medio. Eta horiek ekiditeko streama kendu inbara eta berriz hasi. Unetxo batez sukaldera noa eta pantalla urdina. Bai, la hostia. Nik uste horregatik zailago dela zuretzako, bai. Ala dago asuntoa, bai. Karo, justu barkarik daudenen daula, orduan arazo gehiago ezatitu rendimentu aldetik, eta... Eskasa asuntoa, eskasa lagunok. Vale. Gauzak utzi bertzean. Ez da nahi kendu eta berriz jarri streama, da... Eskate... Mantetzagelako giltza. Gauza bekutzi... pistola ez, lehen berren jendet. Oin ondo dabil, baina aurkari asko tortzeanen, hor, asuntu bat pixka trakestu itea. Baina, zitalko goixau zian, Santzian jarri eta gero raskatzea lehen bau horretik izangoa. Norbait etzen adoz, baina horretik izango zala esan zian. Kalidade hoben streameatzen egin izelako, grafikak alduna baino, edo gehiagik kargatu dula asuntoa. Grafika, ordena alioa, ozta ditu. Arma. Hau utzi zeiken. Igual... Beste termitazko asunto dutzen gotez. Momentuz. Gordin gotola, eta bestela gero bultaka nabil. Bai. Karo, nola streaman probak ezin dianin, stream hasi gabe, nik joko aprautu eta aurretik eta ondo zebilen, baina Twitcheken batea, ez. Bale, hau, lehen ikusi dugu. Bale, mapare behiratu erkoa pixkat, enteatzeko nondik noa nabilen. Hemendik beragoaz, eta hemen 6. jaiste geha. Gehiago jaitsi deke? Bai, 7. ere bai. Bueno, guazen 6. aurrena. Hori izan ditugu mobidak, 6. gopixon. Vale, hemen behar duguna giltza bada, postontzeko giltza. Izan bat, bestea zan ontzan giltza, edo lako zerbait.
Vale, hemen munizioa topatu deu, besteik etzeon. Hemen ontzaren giltza behar da, eta hemen bidea dago. Vale, hemen aurkitu duguna munizio gehiago. Hau irakurri deu. Ba, eske berez azkar jutu alimazea seitun, oen kontuz, oen kontuz hauekin, azkarri batzu diala. Hau irakurri, eta claro, eske barrera dauzkie, nik nola akatu behi dut hauek. Hemen datoz, vale, momentu zi esingot. Ea bueltako nuna saltzeian. Hemen txengo ea. Bai, hor dauzai. Nork esan dizu akatu behar dituzula? Ja, inork ez. Baina violentzia guztia zait. Torriai. Jode, ba... Pixu bat bera, jongo naiz. Ia zer aurkitzetan. Horra santua gorra do. Pixu bat bera eta hostia, bera gore bai, Zortzigarren aino, Jetxeike. Vale, guazen zazpigarrenen zer don ikustea. Beste aldetik irekitzen da, kakazarra. Eta hemen beste inbeste. Txin hau, zer da? Rotfront. Torkizuneko itxarapena, Rotfront. Beste inbeste, bai. Ba, ez da beste, bideik. Beste polizi... Indartxo hiek norka... Zeuzien berrauko. Ze hemen beste bideik ez du. Vale. Bueno, lehen pasau naiz, ba... Oan berriz. Uhei! Mesedez, bai. Ondotazio... Vale, honea lehen etorri dira, ez? Bai, irakurri dugu, argiarekin arazo txoak. Ia, hor eskubitako okela jondaikean. Hor danak zaituko ditut, bai, zai daude. Pasa! Vale, lasai. Lasaitasunez. Vale, hemen... Amapa. Vale, hemendik sartuko naiz, eta hor... Zeate zan... Ona, igual goikoa, ez? Ez dakit. Zeate da ona, zubak izu bai oso. Komuna jomena momentu daten, bantxan ator. Vale, lagunok hemen geha berriz ze. Ie. Eta... Norbait eta Ibaioz eskarrik asko, zuen laguntzatek. Zeate zen ona, ba, hemen urrongo gela ontatik. Hori gogoratzea, ba. Zeate bate poster bat? Hoi izatezuna? Posterrak garrantzitsua dira. Ara? Ez dakit hortaz egian, baina bueno. Baina, norbaitek gogorarazit, korrik aitetenen monstruak entzuniten nagoela.
Eskerrik asko, ze beti korrik hasten naiz da beti entzuten nago, eta enitzan guatzen. Ufa, horiek zei daude, Horri buruz ari naiz, poster batean zegoen korrika egitearena. Bale. Ados. Hemen, herri rau, ezkerreta bioko naiz, da ia ze horkitzen. Beko bi atek nik uste txarrak ziala. Ate honak inori izan nahi nun, pasago daikena. Eta hemen, hau itxilla do, kakazarra. Bale, hemen, honea ekarrarazi eta jo. Eto, iskin, kontuz... Ufa... Gogorra, estena gorra, errendimendu arazoak... Bosen ez da inbeste antzeman, ez? Baina igual okerrago da, behil ordenadorea. Igual oire bada, igual behatu inda, o... Bueno, lasai, aurragoaz. Erabilera bakarreko zora bihatzaile hartu, bai. Bosean ere irutu zaitu batean, bale. Hau zer da, munizioa... Joder... Han gehiago. Hostia... Salto indaike bera. Ufa, beldurra mateita. Baina venga, angin ezagun. Ala. Adler. Adler zikina. Eta bitu, zinematika bezala da, baina itxoin iteizu, personajek zuk eman arte urrengo testu zatiei. Kuriosa, oso ondoina da nire ustez. Zoritxarrez, komandanteak ez du bisitarik hartzen une honetan. Adler purtzila. Baina agian nik lagun zaitzaket. Bai, lagundu. Isa, nortzarazu? Hauek zer dira, oroitzapenak edo... Bintzat beste momentu bateko gertakarik dira, ez? Ez dakitena ze konexion Isa eta gure arten. Baina, bueno. Izan daiteke. Instalazio honetako administratzailea naiz, dio Adlerrek. Mesedez, ez dago izutzeko arrazoirik. Zu laguntzeko nago hemen. Isarekin elkartu zinen hasieran. Vale. Zu laguntzeko nago hemen, bai, kakazarrengo ezi laguntzeko, Adler. Zautze dugu, Nik manejatzetez. Erika, none of us are here by choice. Inorrez dago hemen bere borondatez. Bale. Horra aurkari badau, Kontuz, jaun Andreok, kontuz. Bala ibauket, txaino. Birkargatu, oso notazio, aika ikasten. Eta guain, zapa. Venga, lurrea. Zapa. Ez. Errematea. Bai, bale. Eta portera zertzen, bai. Star. Bale, hauek zedea. Polizia teknikariak. Segurtasun teknikari zaindari, replika Star. Bale, konpontze spray hartzeko lekuik ez daukeu. Baina ez daukeu. Ez bau karagatzen da horrekin lekua libratzen? Bai, libratu dugu, lagunak. Bale. Heimat. Herz der Revolution. Heimat, iraultzaren bihotza. Herz der Revolution. Herz beraz bihotza da. Bihotza. Herz. Bai, bueno, inglesan antzekoa, azkenen. Herz. Ez duzu autoinjektorea hartzeko lekurik. Laberko du. Eta, bueno, aurrea, ez da beste bidiko, batunez. Eta ireki duzu. Goazen,
Jaja, ondo ikusi duzu, nik kriston susto hartu nuen. Merezia zuen, zerbait egingo zuen. Hemen jendea dabil, Hemen jendea dabil, guazen isilik. Eskopeta kartutxo dauzkeu, ondo, ez da gutxi. Vale, gela hau, nolakoa da, lau bate. Hau gune erreskutsua, bai. Bildurra mandit, baina horrega june inmertzen, urrengo gela horta. Bi aurkari daude hemen, eta bi kakatza maitut gaitz erdi, ez? Erke akatu dugu hau. Bestea, hor dator, beste hartaburua. Eta hilda. Biak ere. Ondo, Tasio. Hace pistolero, Hace pistolero gure Tasio. Hemen zerrez. Hemen ez. Hemen ez, uste non behetz. Batez. Kitez. Erbartet Befreiung. Zer du deu? Marako igutxi. Ondo. Kitez askatasun egarriz. Ez duzu fusible hartzeko lekurik. Hori ez da bate notiziona. Eskaera, zenbakia. Protektor gelen zuzendaritza. Zerbitzu kuadroa. Tentsio altuko fusiblea. Ordezko pizanon eskaera onartu izan da eta S23ko zuzendaritzak prozesatu du. Mezuari oso gauza administratiboko daude tarten, hori kuriosoa. Mezuari atxikita aurkituko duzu eskatutako pieza, instalatzeko prest. Falkek espresuki eskatu du beste edozein konponketaren aurretik igogailu sistemaren konponketa lehen esteko. Ordezkatu fusiblea ahalik bizkorren, inguruan batetik besterako mugimenduak izugarri eragozten ditu. Vale, fusible hori igogailua konpontzeko da, baina ez daukeguna da lekua eramateko gure zean. Zer dinozue? Bai, nik utzingo izuet berandu da eta afaltzea noa. Aio jargi, ondo izan, ostia, nire eskuan mugimenduare, errendimendu arazokin ikusiet, ordenadore zarra. Honegin ilargi. Honegin ondo faldu ilargiei barkatu atzerapena. Baitu hori. Vale, fusible hori beharko dugu igoilua konpontzeko. Torreko gabila, aldeunen. Kontuz hemen. Hau bakatu emerko nuke, nik uste. Agardun beste ere torrengoa, baina bueno, berenda. Vale. Erarte. Vale, aka duzan hori. Vale, hori bai. Ondo, bala erabilera ona. Hemen argi asuntoa. Hortako linterna behar deu. Eta ea aurkitza duen, hemen zehose. Hemen diketorrein gea. Hau zertzan, autoinjektorea. Bale, hori sendatzeko izango ez, pentsatzet. Horre ongea, hemen ez, ezin dalako ireki, hemen ez tare, eta hemen... Mordiot, pasara erra gixaixo honi. Venga. Segi etxea. Fusilea hemen behar da. Ez, atea konporta sendo batekin irmo itxia dago. Ireki alizateko konportaren biradera beharko dut. Oire behar aldeu? Vale. Ulertuet. Gabon, haupate efe. Gabon deizula, zemuz geha. Hemen aigea signalizen. Arazotxo batzuekin, baina aurreagoaz. Hemen polizia sendoa, kontuz.
Vale, ia bestaldeak ajutean. Ah! Txak, iskin! Bikaintaziok iskin! Vale, ondo... zer da hau? Ze hostia da hau lagunok? Zer di hau, Bueno, ze gauza robotiko sataniko da hau? Feller, Stirb... A ver, zer da hau? Zer da hau, jaun Andreok? Vale, frekuentzia asunto da hemen, 251 kilohertzio. Frekuentzia asuntoa, nola zan? Irratia piztuta da, baina itzali nahi dut. Lerdo gixilarazteko. Baina ezin da edo? Aldatzale hemen frekuentzia? Berrunda berrogei, oen? Bueno. Ez da horren erraza. Ez da ulertzen frekuentzia asunto hau, Hau zen nahi duen, niak hau edo? Zein da hemen asuntoa? Bueno. Hostia. Bueltatu ulertzen duzunean. Vale. Ados. Rengo zide esingo dugu. Ate ireki duzu? Vale, goza. Betxu nungo den. Vale, ondo. Vale, gora igoko naiz zehara. Gauzak ustea eta hartzea. Sendatura inberko nuke, bai. Egoten piurakin. Edo zea. Bai, ez da? Eta... Nuntzan, Jos? Manetzan? Etzan pixo hontan, gordetzeko eta. Gorago da. Ez da pasatzea irrati zozo honekin. Vale, irrati asuntoa ulertzetenen bueltatu. Hostia, hemen gauza desente azaltzen nahi dira, Fusiblea behar dut igogailua konpontzeko. Beste ate bat dago birakari batekin... Vale, aurrena organizatuko dugu. Konpontzea da bakia, konpontze spraya fuera. Erabilera bakarreko zorabiatzailea. Ez dakit hartu duz. Zer bat bala uzket? Bazpare bai. Eskopeta kartutxoak fuera, zazge eskopeta erabiltzen. Ondo. Hola ingo dugu, gorde... Ez dagoet revolverrik ez? Hori ze? Bala batzuk soberan dituzu. Bai, kargatzea alin bat. Hau revolverra da munizio hau. Ekaben zotz. Baretxen. Ez dagoet revolverrik eta lortzeko gogo hauket. Ze oso revolver zalea naiz ni. Horzea ematet. Armazale bat, baina revolverra, asunto hona da, revolverra. Vale, guazen berriz bera, eta pixu hori esploratzen jarraituko dugu, trampista, ematet, hostia. Asociación del rifleko bat ematet. Etzan 6. pixua, 7. zan. 7. zan... Bi bala eta amets bat, ostia, kontuz, Iskin ingo joan dere erara. Hola oso, behitu zen du. Nuntzan, hemen jale bat zeon. 186 bain. 186? 186... Oain ze? Baina 182? Hemen frekuentzia asuntua dago.
Oain ze? Oain zen egezu, Tontolapikook. Bueno. Fessler. Hau ze hostia da. Bueno. Guardon Boosted Beer. Bueno. Ez dakizu inventariora joan berrik frekuentzia aldatzeko. Ez da, nola da? Hola, hostia, hola. Vale. Oin itzelen got. Oso ona. Ez duz ikusi azken frekuentzia aldaketa zein den nik uste. Charlton Heston edo. Vale, bani joa. Ez bali mazai etortzen beste latoso hau. Mende gehiara beti, bueltaka. Eunda horrita zazpi. Eunda horrita zazpi, eunda horrita amabost. Vale. Eunda horrita iru, eunda horrita amabost. Eunda horrita iru. Vale, besteik. Beste bat balima dago esan, Baina lasai, gero azaltzen da zerbait. Laroita lau. Vale. Berroita mairu. Epa, zer da hau. Jaun Andreok. Zer da, errematea. Ez zon beharrek. Oso ondo, zeo zein dau. Frekuentzi eromen hortan. Epa. Margolanean sarraila zulo bat dago. Giltza sartu behar da. Uarte bitxi baten margolana nolabait ezaguna egiten zait. Bueno. Aurrerapenak lagunok, aurrerapenak iten egea. Aurrerapen galantak iten egea. Me cabe en Dios, paren tokau. Gaixo na berriz? Joder. Hau gastua. Zer pasatzea? Oendik bai? Hartu ez da baki bat? Zenbat behar ditau? Jode. Hau gastua. Kaben zatz. Bueno. Me caben Dios. Uarterena uste dut ez nuela inoiz ulertu. Bueno, giltza sartu behar da labintzat ez. Nondik noa gabiltz. Handik etorri ginen eta han gauzak zauden hartzeko, ez? Bai. Oso krespana bai. Vale. Sorpresaik ez den nahi hemen. Vale, hemen hau txigen duen. Autoinjektorea badala. Sendatzeko bare. Eta... bideoetan, ordula ordeneko azalpena gutxienez. Margolan ezagun bat da, baina jokoan bertan ez da ezer azaltzen. Bai, hostia. Taoismoa bezala edo badakizu, edo ez duzu ulertuko zergatik azaltzen den. Vale, taoismoa bezala, edo badakizu, edo ez duzu ulertuko zergatik azaltzen den. Bai, hombre, joko ikustea pixkat kriptikoa dela. Baina ondo dau. Hola, uste ditu gozoiek investigatzeko eta historiari buruz fusiblea hartu dugu. Hau irakurri gendun, fusiblean esplikazioa. Igogailuak konpontzeko da. Eta, vale, hemen beste zerretze honez. Bai, mendibidea dago. Bale, hostia, hemen argi linterna berdeu. Linterna gabe ez norrea, hori garbi eukizazue. Hemen zer do... Vale, hemen txeon geha.
Vale, ate hauek itxita ere, eta arontz goaz. Hemen behar dauna manibela muko bat zanez, zertzen? Konportaren biradera. Edo nire kasuan bezala, ez duzu jakingo azaltzen den hori taoismoa denik ere. Ibai, urrengo streamingen elkarrezketa, timerko izadu jokoa esplikatzeko, historia esplikatzeko eta. Epa, hemen egon gaben. Me caben dios. Sorpresa gehiagi, inguru hontan. Han gaude. Hemen ez dago, iesbideik, Dios. Bueno. Jode, kostau zaio hiltzea zerri honi. Ostia. Zema bala dauzketo, ze pasatzea? Ez dauketo balaik ja, ostia, kakazarra. Hemen gehiago, bai, jak. Bueno, tentsioa, lagunok, tentsioa. Protektor unitateek haien objektu pertsonalak armairu hauetan gorotzen dituzte. Hemen ez dago nire intereseko ezer. Fusible hartu duzu? Bai, hartu bai. Baina ez da hemen honek ez dago zer ikusi fusiblekin. Ba. Vale, tiratzaileen asuntoa. Segur da asunto ginikari zaindari erreplika star, iztaria. Hori dakatu deuna? Arro, no? Ez da beste ezer gela hontan? No, jodas. Ez konturatu hartu duzula. Lau bala galdu, lau bala irabazi eta zaplasteko bat. Hostia, alaxi izan da. Vale, noa goazoain. Joder, zeu berdeu, edo asensorea, edo linterna, o beste manibela hori, baina gainontzen galduta gabiltz. Osa, gela ilun hortan igual esploratu inbernu, nahiz iluntze de... Sartzeak merezizuen, seguruenik ez. Gela ilun hortan igogailoa martxan jarri. Egia da, baina nundik? Hau ez da igogailoa, ez? Hemen beste gauza bat behar da. Eta igogailoan martxan nundik jartzea? Igogailotik, ez da? Ez da, ikusinik igogailoan martxan jartzeko... Pater Nostre. Wikipedia eta dena ikusi duzu. Hemen ze basatzea. Me cago en Dios! Nunde igogailu, hostia, oi. Beste pixu baten? Pater Noster looping lift, ordo? Amen. Bai, noski. Ni daukete fusibilia. A ver, Dining room etek izangoa? Kakazarra, hemen ez da. Hau suizida bat da. Monstro artera doa argiri gabe. A ver, mesedez, nundi jarri behar da igogailu zerri hoi martxan Pater Noster zikinoi. Beste pixu baten da? Pater Nosterren beste solairu bat. Haus. LR... vale. LRRB. Vale. Bezazpi, bezortzi... Hostia, bitu no baino jondaiken, Vale.
B6 Protector Elevator Shaft, Paternoster Looping Lift Paternoster Looping Lift denetan do. Vale, seigarren pisua jogo. Paternoster goioaren motorren ontzogen horitzen, bai, gotzen naiz. Goazen bertara. Kontuz. Ufa. Ez dakite mentzan, Takite mentzan... Hemen, Paternoster Engine Room. Bai. Paternoster, bai. Baina ez du oroitzen, bai. Bai. Hora, ez sola irutan zan zehazki ez, baina guatzen naiz. Mentxe dago. Ema jopa? Hemen. Iepa. Puzzle bat. Hostia. Eunda hoi. Eta berreunda hoi tamar, 800. Eta hemen zein daike? Spireunda hoi, berreunda horrogei. Oi, noraino. Bale, honek jetxiteu. Azgoikoa jizteu eta ufa. Bale, honek hau jizteu, bueno... Jo, ez dakit hau nola inberdeun, Ez dakit hau nola inberdeun lagunok. Danak eman da. Danak eman da, ez? Vale. Suposatzea fijatu zer agertzen den bakoitzean. Suposatzea igo behar deula hori 800 eta bestea 250, ez? Beraz. Bai, ekaitza zer deu ekaitza eta kuadrilla hemen asunto matematikotan gabiltz. Eta, hostia, zeimer, eta puntek hartzen hasi? Bakoitzak zen bat muitzeun? 720 eta 240. 600 igotzeu honek? Bale, eta azpikok igotzeu goikok 6, 600, eta bekok 2 eta 2 zen bada 120 igotzeu. 120 igotzeu. Hostia. Ez dut ulertzen. Eta honek? Honek 500 igotzeu? Epa, txon. Honek 500 igotzeu? Kakazara igoko 500. Honek 50 jetxiteu. Ufa. Fijatu egutu, uste dut hendik ez duzule ikusi. Putu hamoak matematiketan. Bai, la hostia. Erresistentziak dauz. Ikusi irudiak. Irudi hauek esadezue? Hauek.
Lo otro... Movida nahiko fuerte hau, Zene, eta hendik ez dutela ikusi, ez dutela ikusi. Ufa. Eta bai, zenbakiak gaude. 10.000, a ber, 10.000. Honek itegu 10 jetxi, eta honek egun jisteu. Vale. Eta honek itegu 20 igo, eta 60 jetxi, azpikoi. Vale. Osa, resistentzi jetxi itegu, eta beste horiek, ez dakitela zer dian. Fusible ego zer dia beste horiek. Horiek itegu, igo. 80 igo, 180 jetxi. Vale, hone, 50 igo. Osa, 50 jetxi eta 30 igo. Kondentsadoreak dirudite. Eta hauek, 8 eta 4, hori ez dakit zer den. A ber, norbait zuzenen. Rekitarrak, zuzenean. Rai da ingo dugu laster. Ba. Ba, asuntua ze. Biderkatu agian horietan, ez da? Bale, bider 8 diteu. Ostia, bale. Bale, karo, biderkatu. Ona. Bale, bueno, ba, erreza da, zingo duna hemendik igoko dugu. Oain. Bale, eta bain berdeuna 800 egotzeko, 60 gora. Berdeuna da, 60 gora, hori nola iteu. Bale, 80 emango dugu gora. Eta... ja 800 gare, baina ez gara pasa horrekin, no? Ez justo, 80 gora, bale. Bai, baina, bestia ze, eta zio. Hor dugu arazoa. Boh, gaizki. Ba... Ingo dauna... Hau sartu, ez? Eta guain resistentzi jarri. Eta, bale. Berronda baita amar... Hau ingo dugu. Bale, eta guain ingo dauna... Hau. Ui! Ez zaitazko falta, Inberret, 30 igo... 30 igo... Bekoa... Eta goiko 70 jetxi. Ez gehi ondo Berri hasiko naiz. Igual, 8 eta 4 ingo dugu. Hau. Hoin sartzeu. Hau. Kakazara. Ez ba. Ez zen biltzen oso oker. Biderkat... Honekin probatuko dugu. Txoin, honekin... Ostia, ojo honekin, Ojo honekin, ze... Indaiko hona gero... Mendik igo... Baina gehiagik jizte jo, ostia. Honekin, tak... Ojo, Zenba jetxi behar da? 30 jetxi behar da. Iruro egizte jo honek, kakazara. Bitik gehatze geha. Azpitik gehatze geha. Eta esartze bali maio tau. Lo tengo. Jak, tasio matematikaria. Putoa moa matematiketan. Ze, listo ez? Martxan dugu paternosterra launok. Oainak atza bali manaue, asunto txarra. Lehen hori zeukan, ez da? Bai, ondo, eskara galiatu naizela. Zazpi hiru erabili behar duzu. Bale, hori ikusi gabe neuken, Baitu, nire kabu zindat, baina eskarrik asko, ekaitza. Ibai osek ez zuen spoilerek egin nahi. Bole. Ondo. Venga.
Orduan, oain, Paternoster purtzila martxan do. Vale, gorde ingo dugu, yeah. Eta ze bukaten berko nuko leizterrez zer du, 10:08. Bai, baitu amaiera emango dugu. Ondo eginan, baina gaurkoz bukatengo dugu, urrengon jarraituko dugu. Bai. Baina zuzenekoan, spoiler bat bestearen atzatik botatzen du, baina zuzenekoan zailagoa pentsatzea. Hala da. Baina, bueno, oain hau menuztu dugu gozo, Paternosterra martxan do, eta jarraituko dugu. Eta oain ingo duguna da, zea, Ibaios, Rekiri ingo dio Raida. Raid koskorra ingo dio Rekiri. Hostia. Hau. Joder, eske xeleurako ordenadorea, esan izot, xeleurako ordenadorea. Ze bi pantalla uzket eta bi pantalla egin lehia egiten naiz. Hola utzeko du. Magon txapelakin. Eskerrik asko zuei, Ibaios, zuri bereziki, itzulpenatik. Eta hori izan zeaten da noski. Bideojokoen magia, gaur ere bizitu dugu. Eta Rekin kanala nola da? Errekitarrak, baina Arriura ikurrakin hori Twitchen historia da. Ba, errekitarrak normal. Eta nola zan zea? Zea daiteko. Raid daiteko. Arriura ikurra raid zan, Arriura ikurra raid? Raid besti gabe? Arriura ikurri gabe? Ez, slash. Zer da slash? Barra? Vale, hoi da. Vale, barra raid. Eta barra raid rekitarrak. Rekitarrak da, ez? Kanala bai. Rekitarrak. Bueno, lagunok, eskarrik asko. Hori izatetik beste behin ere. Bagoaz rekitarri ikasoitea. Eta jarraituko dugu. Akaso, asteazkenen. Ni oso guztua nahi, signalizekin eta segituko dugu. Eta bueno, beno txota sigurren arte, zaindu zueken norbait, Ekaitza, Ibaios, Ilargi ja jundalalen. Eta norbait guapo, eta hoxe, jarraituko dugu lagunok. Ondo izan, eta guazen errekerik asoitea. Eman diot, eta oain ikusin behar noiz jutean. 7 segundu. 6, 5, 4, 3, 2, 1, now, right now. Bai, guazen. Bai, iritsi gea, errekin zara. YouTubeko ikusuntzuleak, behon daizuela, eta beste bat arte, ondo izan.